Kaixo, gaude beste kapitulo batean Mujeres, Hombres eta Viceversa, eta gaur Tronista Aguasanta da, atera desala. Kaixo, Aguasanta. Kontatu zeo zer zutaz. Bai, nik 22 urte ditut, behi gordinak guztoko ditut, eta nire mutil laguna forman egon behar du. Bai, oso ondo, orain, bere Tronista atera desala, Álvaro. Kaixo. Bueno, ni Álvaro naiz, ikusten duzun bezala guapa eta indartsua, eta hiru tatuaje ditut. Erakutsi mesedez. Hemen, Bai, hemen, bai, eta hemen. bai. Guztoko ditut. Eskerrik asko. Orain, urrengo atera desala, Roberto. Kaixo, Aguasanta, ni Roberto naiz, 28 urte ditut, kirola asko gustatzen zait eta txakurdak gogoko ditut. Vale. Roberto, Álvaro, Gaixoan Aguasantarekin. Zerkeri asko egiten ditu eta... Ana, zu zure bizitzan sartu, nik nire bizitzan ez dut txerrikeri bat ere ez egin. Isildu zaitaz, mesedez. Ez dituzula egin? Bai, ni ez naiz isiltzen. Eta Angeleri egin zeniona zer? Hori gezurra da, Ana Rosa, esaiozu gezurrik ez esatea. Ba, esan diate preparazioak hori egia dela, Wow! Ana Rosa, hori gezurra da. Bueno, ez nahi enrollatuko, aukeratu bat. Roberto, zu kondo zaude, baina eske Álvaro, guapagoa, indartsuagoa, eta bere behia guztoko ditut. Orduan, Álvarorekin jago naiz. Nola egiten duzu sol eta hori? Sol... Kaixo, mesedez. Kaixo, Andereño, zer berri emango dugu gaur klasean? Ez garaziko gai berriarekin, irtera bat egingo dute. Nola joango gara? Mira. Ze ondo, baina autobusez ez, ze hori kutsagarria da eta hobeto gasolina eta gire gabe. Eta landa batean zertzen gara eta horrela bai. Ondo da, baina, ametan batetan jauzten da. Edo benantzi hori asma ateratzen bazaio eta hitzen bada, edo beste auto bat arrokatzen bagaitu. Ala, ez esan hori. Nire musikara baten badut eta zer gertatu. Eta non entzubatuko duzu kablea mendian? Ba, mendiko antena batetik. Bueno, ez hitz egin, hartu gauzak eta bagoaz. Ardiak eta behiak eta ez polita lorea. Ez ikutu, hilko zaitu. Salva, Bueno, ala ez, bela. eske nire kote alergia akaroi, utxari, lorei, urari eta belarrei. Baina nola bizitzen zara oraindik? Bueno, mugite. Andereño, aira frantzitzen zait. Baina deitu ambulantzia bateri? Ez lagundu. Ez lagundu eriotza, gauza zora garri bat. Ez, baina lagundu. Ambulantzia bat. Bai. Ez. Ez lagundu. Haupa, nahi zer egiten duzu betik Madriletik? Ba, lagun bat ikustea etorri naiz. Ni nire laguntza ikustea etorri naiz ere, agurane. Haupa, hola. Iba España? Atarak arimotxo bat, mesedez. Zer? Arimotxo bat? Adiós. Adiós. Zer nahi? Ez daukagu hori. Ba... Baina begira, daukat hemen chorizo eta Zer? gora oso... Hau txorizo? Venga. Nire mama hartzen zion txerriari burutik eta mozten zion lepoa eta izan zion zintxilik bi egunetan eta gero morsi eta txorizo atara zion. Hau da plastikoa, venga, bota zekerrantzia. Atara zurito bat, mesedez. Ez daukagu. Zelan nahi
ez, zurito bat. Betidanik zurito bat. Zilanez! Venga, bana Euskal Herria zehor gutxienez tabernariak ez dira boboak. Adiós. Ba, zelako gozia neska. Ba, segidan nagazitara miratzera. Vale. Ez dago zer, neska. Orduan nire, deitu telebitzera. Bai. Eguerdion, zer nahi duzu, Pizza familiar bat nahi dugu. Perfektoa, zerbait gehiago? Ez, eskerrik asko. Zenbat iraungo du? 10 minutu inguru. Bale, eskerrik asko. Agur. Gero arte, agur. Bale, neska, 10 minututan etorriko dela esan dit. Bale, primeran. Neskak. Ai, zelako gozea neska. Jode baliet. Joe, Biak laurden gutxi direz hemendik ez dut bitzen. Ja. Ja, bera. Neskak. Txiri du. Nor da? Bere pizza. Zuen pizza. Eskerrik asko. Zenbat da? 10 euro. Tori. Eskerrik asko. Agur. Eta propina? Tori euro eta ez bamen. Bale, agur. Oian etorri! Oian etorri! Zer gustatu da? Zero jote egin direla. Lagundu nire bilagunak zara bietu Egun da, Mabi, lagundu nire bilagunak zara bietu egin dira. Ni. Zer gertatu da, neska? Zara bietu egin direla. Bai, a ber. Ai, ama. Ahí va, hau zen. A ber. Neskak. Esnatu. Non gaudu. Neskak, hau guztia zentzen bat izan da. Ze ondo, ni bakarrik zinema. Opa, egunon. Eutxi palomitak, mesebez. Gero batxo komongo dizkizut. Jari. Ez dizkizut eman batxo, Victoria, ba. Bai, me como un horri. Merkatu. Mira, bai, anda. Bai. Ni sare hartu duzu. Ez, bakarrik da. Bai, venga, eman. Ez. Bai. Jogalditu. Isildu, eta hotxe ikusten pelikola. Nauen zoaz. Isildu zu. Tauren zu, zer batena. Hotxe telefonoa. Hola, horriga. Kamu naul. Utsi telefonoa. Utsi telefonoa. Tu, kale txoakan. Nauen zoaz. Eman sarrera. Botako izu, puzkeko sarrera. Hau nire txat. Kanpora guztiak. Utsi bakarrik ikusten
pelikula. Izen du, telefonoak, kamera urdiko. Zor patado, hemen. Kotxe telefonoa, Joder, egia zinen zaudete urten guztia. hauze, gero ordaindu. Ja, ez. Joder, baina ez egon burrukatxe. Utsi pelikula. Bueno, bai, venga, agur. Agur, kola bia. Hautsi telefonoa.